Egunon guztioi, gaur tribuna honetara bi gauzetara nator. Bat, egi batzuk esatera, eta bigarrena, bozketa galtzera. Eta biak arrazoi batean oinarritzen dira, biak. Egia ez da negoziatzen, egia da eta kitxo. Egia alde batera uzten dutenak eta interes elektoralistagatik etengabe jendea maneiatzen saiatzen direnak, beste batzuk dira, ez gera gu. Orain 4 urte, aurreko legebiltzarrerako hauteskunde atarian, orduan ere, aukera politiko bat hegemoniaren bila bazebilen, orduan ere bai, orain bezala, EH Bildu jakina. Eta EH Bildu saiatu zineten, pandemia erabiliaz. Eta ikaragarriak esan zen dituzten. Eta ikusten zintuztegun. Etxetik eta bera bidalitako bideo txiki haietan. Usten dut 2 egunetik behin ikusten gendula bideoren bat. Epidemiologoen paper eginez, pandemiaren sondabide modura mailak eta mailak eskatuz, jendera lanera bueltatu izana hankasartze ikaragarria zela baiestatuz, Osakidetza etzela gai egoerari aurre egiteko esan. Baina, Granziren hegemonia lortzeko, halako batean, konturatu zineten etzela nahikoa. Anekdota txiki bat kontatuko dut pandemiaren gordinean geunden, kalera irten ezinik, eta eguraldi ederra egiten zuenez jendea balkoietan egoten zen. Lagun batek kontatu zidan, alaxe, eguzkia hartzen ari zela bere balkoian, aldameneko balkoian baten bat telefonoz entzuten zuela, behin batian. EH Bilduko bat, ezker abertzaleko ideologoengandik jasotako estrategia zabalduz telefonoz. Erabaki diagu ezetz, pandemiako rolluarekin bakarrik ez diagula aurrera egiten. Zaldibar, eragin behar diagula. Eta bai eragin ere. Gezurraz betetako beste estrategia itogarri horietako bat. Hala ere, zenuten, ez da orduan ere, hegemonia bedeinkatua lortu ni porezaz. Baina ez dezu etzi, nola ba, alderantziz, estrategia perfekzionatzen zoazte. Aspalditik ezagutzen dugun estrategia itogarria perfekzionatzen. PNV eraitsi beharra dezue hegemonia lortzeko, hori nabarmena da, eta helburu bakar horrekin estrategia ezberdin asko zabaldu bituzue. Indar metaketarenarekin hasi zinaten, eta gerora amnesiarena, adanismoarena, estetikarena, mendeko eragileen aktibazioarena, Madrilekoa, bestelakoa, eta euskalo zenbat gehiago. Eta horien guztien artean, estrategia nagusi bat zuen dokumentuetan orain dela urteak jasota geratzen dena. Eusko Alderdi Jeltzalearen kudeatzaile onaren ospea hankaz gora jartzearena. Eta azken estrategia honetan gai izar bat, Osakidetza, gure osasun sistema publikoa. En la estrategia de anular la fama de buen gestor del PNV, que hace años que lleva siendo una estrategia nuclear para EH Bildu en su afán de lograr la hegemonía, Osakidetza ha sido y es el centro de la diana. Y lo peor de esa estrategia, a mi modo de ver, es que para perjudicar al PNV habéis hecho daño a la gente. Que no sé si la gente se dará cuenta de eso o no, esa es otra historia, porque habéis trabajado incansablemente y con bastante eficacia para extender la desconfianza con respecto a Osakidetza, que es el servicio público básico de la ciudadanía. Y luego venís aquí y decís, es que la gente se está apuntando al seguro privado. Hori da gure uste zuen estrategia honen emaitzarik toksikoena. Baina bakigu, zuen helburua lortzeko dena, zaizue balekua, dena. Kontua da gu ez gehala Gargoizian jaio, eta ez da zuek ere, guk iragana badegula, eta bere akats guztiekin, gure iragana erreibindikatzen degula. Inkluso harrotasun puntu batekin, ez gehiagizkoarekin. Osakidetza eraiki dugu zuek ekimen bakoitza lehertzen edo oztopatzen ibili zareten bitartian, eta ez naiz ari 14. mendeari buruz, bakoitzaren gaur arteko ibilbideari buruz ari naiz. Eta gaur, kasualitatea, martxoaren 20, gaur edabe magikoa aurkezten dezue. Bizioa, misioa eta ambizioa osagai dituen posima magikoa. Bizioa, betaurrekoa jantzi dituzuenetatik hobetuko ote zitzaizuen. Misioa, beti bezala hegemonia lortzea, eta ambizioa berriz gainezka, agintea eskuratzea.
Eta zuen edabe magikoaren arazoa zein da? Edabe magiko guztia daukaten arazoa. Misioak, bizioak, ambizioak eta antzeko osagaiek ez dituztela medikuak hutsetik sortzen. Eta ez dauden lekutik ezin ba atera.